Eusko ikaskuntza, jakitez. Euskal Herria irratian kulturarloa. Eusko ikaskuntzarekin batera egiten dugu kulturarloa, asmoz eta jakitez. Gure kultur arlo honen aurreko saioan, Jon Sarasuak hizkuntzen jarraiduraz eta irekiduraz esan zizkigunetako batzuk jaso genituen. Hizkuntzak biziberritzeko behar direnak. Hizkuntza txikiek aurrera egin dezaten, gutxienekoak zein diren azalduz. Iruñan emaniko hitzaldiaren pasarte batzu jaso genituen aurrekoan, hegemoni gunei eginiko erreferentziak hartuz. Baina erraldoien txokoan jende aurrean eginiko agerraldi horretara itzuli nahi dugu orain. Informazioa eman baitzigun Sarasuak, Garabide izena hartuta, euskararekin dugun esperientzia, beste Ameriketako hizkuntzen lagungarri izan ditekelakoan eskutartean duten asmoa eta produktuaz ere. Lehenik nundik nora etorri den hau, Ameriketan, kooperatibigintzan, arlo sozioekonomikoan, Brasilen eta lanian ibilita, han hizkuntza indigenen onerako, probetxurako, zerbait egiteko beharra eta hala, sentitu eta horretan ari dira. Zer ikasia badugu noski, hemen Euskal Herrian, euskararekin oraindik ere ikasteko ugari baitugu, beharrak ere ugari, baina badugu ere zertan lagundua. Eta gainera beste inor ez dabil hildo honetan. Jon Sarasuak emaniko informazioak eta informazioekin batera gogoetarako proposamenak dira hemen adituko ditugunak. Euskal Herritik Ameriketako jatorrizko herrietara, batetik bestera, bereziki kontatzeko azken urtetan sortu dugu olako gure nazioartekotasuna garatzeko adar txiki bat, somea eta pretentzio handirik gabekoa, baina sortu dugu adartxo bat euskararen esperientzia eta euskararen estrategiak konpartitzeko hegoaldeko herri indigenen eragileekin. Sortu dugu hortarako erakunde bat, berariaz hortara dedikatzen dana. Ez berak egiteko asesore lana, baizik eta nolabait zubi moduan kontaktuan jartzeko euskararen esperientzia protagonizatzen duten eragileak hango eragileekin. Euskara dutzaldian, euskara batua sortzen ibili ziren adituak, orain Kitxua eta Aimaren akademian hori egin nahian adi direnekin. Euskal Telebista sortu zutenak, Telebista Kitxua sortu nahi dutenekin. Euskal Unibertsitatean esperientzia pixka badugunok, momentu enten Boliviar Unibertsitate Indigena sortzen ari dienekin. Pixkat esperientziak trukatu eta laguntza, asesoramendu eta elkarrekin ikaste hori bultzatzeko. Zer konpartitu ezakegu munduko beste jatorrizko herriekin eta jatorrizko hizkuntzekin. Eta nik defenditzen dudan gai bada besteak beste, eta behar bada adar me bezala izan arren, gure nazioartekotasuna bizitzera deituak garela. Gure nazioartekotasuna dela dimentsio bat, elementu bat, ez duguna renuntziatu behar, ez duguna duko egin behar. Eta da, bertsozala elkarteak eta bertsolaritza mugimenduak ere baduela nazioarteko dimentsio bat, eta bertsolaritza eta bertsozala elkartea nazioartekotasuna bizitzera eta garatzera deitu dagoela. Hori izango da, segurazko bere agendan, 12. gaia, baina izan da 12. Eta gauza bera, uste dut euskal komunitate hau, eta euskalgintza soziala, eta behar baita euskalgintza publikoa, baina bereziki euskalgintza soziala, euskal herri ekimeneko euskalgintza, deitua dagoela baita ere, nazioartekotasun bat garatzera, eta nazioartekotasun hori garatzea ona dela euskalgintzarentzat, sanoa dela, motibatzailea dela, ikasteko bide bat dela. Eta bestetik, ona dela baita ere munduko herrientzat. Badutelako gure gandik ere zer ikasi, ez?
txikienetik hasita, Bersozale elkartean ere, lontxo ere hemen dago, eta zerbait jakingo horretaz, ez da igual azken urtetan garatutako kontua izan den, baina euki genuen dela 10 bat urte intuizio hori. Denak esate egiten munduan gauza arraro gaela, ez da hola besterik, baina badaude, eta ezagutu nahi ditugu, eta konpartitu nahi dugu, improvisazio kantuaren abentura hau munduko besteekin, ez? Eta hasi ginen, oin dela 10 bat urte bide hortan, oixo, oin dela 10 bat urte hasi ginen, gero buruan euki gendun munduko nazioarteko, kulturarteko jardunaldiak antolatzea hemen, eta konturatu ginen bi gauzetaz, bat, baditugu lehengusuan munduan, eta inspiratu gaitezke, ikasi ezakegu ere gandik, eta badute zer ikasi gure gandik, eta bi, azken urtetan konturatu gara, ez bakarrik hori, baizik eta oso eragile berezia izan gaitezke munduko kantu improvisatuaren familian. Behar bada, garelako munduko kantu improvisatuaren inguruko elkarterik sendoena. Eta behar bada, inongo elkarte kantolatu da dezake munduko gai hau eta mundu mailako elkarte bat sortu eta UNESCO-rekin egon eta gai hau UNESCO mugitu, behar bada gu gara. Beraz, nazioartekotasun batzutan, gure txikian ere, eta txiki izaten jarraituz, egin ditzakegu gauza interesgarriak. Antzerako gauza, behar bada, hain nabarmena izan gabe ere, euskararen kasuan, ez? Niri gertatu zait, azken 10 urtetan egon naizela pixkat euskararen lanetatik eta euskalgintzaren arlotik kanpo, pixkat kooperatiba gintzaren arlorrean ibili naizelako gehiago lanean, baina gertatzen zitzaigun, gure lankiko bulegoetara tarteka etortzen zirela herri indigenerako ordezkariak eskatuz, lagundu iguzue, ari gara universidade indigena bat sortzen, eta badaukazuek badaukazuela hortan esperientzia, eta badaukazuek gu asesoratzeko modurik, eta bar. Eta gure erantzuna beti izan, gustora egingo genuke, baina bitugu hainbeste gai baten gabiltza, guk talde bat izan dugu azken 10 urtetan Euskal Herriko kooperatiba gintzako esperientziak konpartitzeko munduko pobreziatik sortutako kooperatiba txikiekin, eta Brasilgo lurrik gabeko mugimenduekin, da bar. Horreon gara zentratuta, indigenak etortzen zirenean, esaten genien, hori ez da gure gaia, gu pixkat, nolabait, kooperazio sozioekonomikoan zentratuta gaude. Eta, oin dela urte batzuk, esan genuen, ja heldutasun puntu bat badugu, desente ikasi dugu ja beste truke kooperazio sistema horretan, eta badugu esperientzia pixkat euskalgintzaren gaira aplikatzeko kooperazio eredu hau. Ze eredu? Kooperazio eredu bat ez duena galdetzen zenbat diru daukagun emateko. 3. mundura, eta beraz proiektua finantziatu, eta maitan dependentzia berriak sortu askotan, baizik eta kooperazio bat oinarritzen dena gure esperientziaren trukean. Piskat, ohiko ONGismoa ukatu gabe, baina, piskat hortik atera nahi duen bide bat egin, ez? Hau da, gure herri moduan ditugun esperientziak beraiekin, dango eragile, pareko eragileekin konpartitzea, ez? Eta orduan sortu gendun, Garabit izeneko elkartetxo bat, horretarako dedikatzeko, hain zuzen ere euskararen esperientzia hartu, sistematizatu, eta esperientzia hori duten eragileak aktibatu, eta herri indigenetako eragileekin kontaktuan jarri, eta elkarrekin proiektuak atera, edo asesoramenduak egin, tutorizatu, ikasketa prozesuak antolatu, kursoak hemen. Hortan ibili gara azken urtetxo batzutan. Egia esan da, prozesu honetan oso hasieran gaude, oso aur jaio berria da bide hau, beraz gutxi dakigu, eta ikasten gabiltza, beraz arrokeriarako ere batarte gutxi, ez? Urte hauetan, hala ere, eta izan dira 2 urte terdi 3, harritu gaitu gure intuizioaren berresteak. Intuitzen duen 2 gauza, bat. Momentu honetan, munduko herri gutxituak bereziki hegoaldean eta igual bereziena Hego Ameriketan gertuen ez dutzen genuelako
dagoen momentua bereziki larria da, eta momentua da horrelako zerbait egiteko, ez? Hori zen lehenengo intuizioa, eta bigarrena zen euskarak azken 50 urtetan egin duen bidea hauei pertinentea izan dakiek. Osea, idea emaile nahiko gertukoak izan gaitezke distantzia handiak salbatuta ere, ez? Bueno, biak konfirmatu dira. Osea, gertatu zaigu, sortuta handik urte betera, ja geunden otsoaren ahoan sartuta. Guk nahi baino, espero baino ere gehiago. Osea, etorri zen lehenengo talde bat, 12 personako talde bat, gonbidatu genduen hemen hilabete pasatzera, hango liderrak edo zirenak, hemengo esperientziak zuzenean ezagutzeko, eta horren ondoren transmititu zigutena zen, kriston impactua izan zuela bere eurengan, eta nolabait euretako askorengan, hito bat, ez? Markatu zuela Euskal Herrian egon izanak eta hemengo esperientzia bizi izanak, ez? Eta aurkitu ginen, handik 6 hilabetera, Boliviako ministroaren eta ministro ordearen bulegoan. Eta, gu ez gaunden ez ostarako ez prestatuta, Euskararen esperientziaz dakigu, desente dakigu, baina atzean oso jende gutxi, eta orduan horrekin bagarrik izan nahi dut, beraien ansiedadea eta beharra hizkuntz garapen esperientzia realak, estrategia realak ezagutzeko, handia dela, ez inkluso guk espero genuena baino ere handiagoa. Eta beste gai bat, ia inorrezta bilaren munduan, hau egiten. Milaka milioi peseta dedikatzen diala herri indigenentzat, agentzietatik, ONG-etatik, Espainiako gobernuak ere, dauka hildo oso bat herri indigenei laguntzeko. Oin zertan? Ze ondoriorekin? Gehien bat, organizazio indigena klientelarrak ordaintzeko, eta eskola egiteko, ontarako, besterako, organizazioei laguntzeko, baina bidean hizkuntza galduz. Osea, nolabait bidea, momentu honetan, hizkuntz berreskurapenerako estrategiak martxan jartzen edo, ia inorrez da bila esan, zoritxarrez, beraien artean, eta horretan ideak emateko gaitasune daukanik ere, baina hor gutxiez. Ikusi duguna, bereziki Latinoamerikan da, egoera guk uste baino beltzagoa dala. Badaude Latinoamerikan euskara baino hizkuntza asko zabalagoak, handiagoak, kitxuera 5 herrialdetan dago, banatua, eta beraz gu baino askoz gehiago dira, baino nolabait esan da, lagin soziolinguistikoak hartu, eta egoera, milioiak izan da ere izturak, egoera larria, transmisioaren galera, da hain azeleratuak, dauka, bain dela 60 urteko Naparroako azken bailaretako traza guztiak ditu zentzu askotan, ez? Berdin Aimara, Guatemalako hizkuntze, eta inun ez dago, ez dakit ikastola bat. Noraik esan da, beren hizkuntzan nagusiki erakustera dedikatzen den esperientzia xume bat, ez? Gehienez ere, oroar, iristen dira edukazion interkultural bilingüe izeneko Latinoamerikara osoan modan jarri duten kontzeptu horretara, eta ia beti da gaztelera eta egunean ordu bat, o astean ordu bete hizkuntza indigena nolabait asimilatzeko prozesuan beste pauso bat, ez? Egoera, guk uste baino larriagoa da, inkluso momentu honetan lidergo indigena politikoan ere hizkuntz kontzientzia oso da kaskarra. Gehienek euren seme-alabei ez diete transmititzen momentu honetan ganorazko jatorrizko hizkuntza. Eta paradogikoki daude bete-betean identitatearen diskursoaren aldarrikapenean sartuta. Identitatearen diskurso aldarrikapen eskertiarra, eskerraren batzuk molestatuko ditu, baina eskerraren tufillo horrekin, hau da, beti bakizula zer daukazun potereari aurpegiratzeko, eta oso gustora gelditzen zarela zerbait errebindikatzeko daukazun bitartean,
Orduan, hori da momentu enten diskurso nolabaiteko eskertiar errebindikatzaile identitario zalea da Latinoamerika osoan konstante bat, mugimendu indigena guztian, hori bai, gero hizkuntzaren transmisioa benetako hizkuntza praktika koherentea ez dago martxan, ez? Bueno, hau, ari naiz oso trazo lodiekin, ez? Hau da, orokortasuna. Eta, mugimendu guzti horren barruan, daude pertsona, kontzientziatzen hasi direna, saiatzen direnak, gau eskola txikiak sortzen, lider indigenak uko egin diotenak pixka bat ja, erakunde indigenetan egoteari, eta hasi direnak beste erakunde txikiak sortu hizkuntza bultzatzeko, askotan aurkitzen duzu, ez dakit, Ekuadorren adibidez azken urtean aurkitu dugun hizkuntza kontzientziarik interesgarriena, Unibertsitate Katolikoko irakasle zuri batzuk dute, ikasi dutenak hizkuntza indigenak, eta orduan sorpresak hartzen dituzu, eta nik uste dut, oraindik badagoela margena, egoerari buelta emateko hizkuntza askoren kasuan. Baina egoera pixkat horrelakoa da. Hori hizkuntza handienetan. Eta gero, dakizuen moduan, daude, beste, 100 hizkuntza txiki, Latinoamerikan, barraiatuta, batzuk oianean oraindik aterak gabe daudenak, beste batzuk kanporago, egoera oso konplexua da. Latinoamerikako estatuek ez daukate irizpide bat hizkuntza guztiekin zer egin. Evo Morales ere da, presidente bat iritsi dena, noait indigenen inkubazio prozesu batetik, inkubazio politiko prozesu batetik azkenean lortu dute boterea, iritsi da boterera, baina ez daukate nortasunaren gramatika bat, ez dakite zer egin. Ez daukate jende prestaturik, eta egiten ari dinena da, Evo Moraleseko lehen dela urtebete esan zuena da, azkenean lehengo aldiz iritsi da behingoz aurten Boliviako azken komunitateraino ere alfabetizazioa. Eta guk irakurri genuen, eta inkuso Boliviako batzuk ere irakurri zuten, da, azkenean lehengo aldiz, Evo Moralesen eskutik, 2009an iritsi da Boliviako azken komunitateraino ere, gazteleraren ezinbestekotasuna. Gogoetak informazio hoiekin izan ere, hizkuntzak bere esparrua, bere gune hegemonikoak behar dituela, tresnak eta egiturak hoiek ere behar dituela, hoiek Euskal Herritik aholku moduan eman ditezkenak. Horretara iristeko, hemen zer egin den eta nola, holako sintesi lan bat egina du Garabide elkarteak. Munduan hizkuntza gutxituak dituzten herrientzat baliagarria izan diteken lana da, eta ikusentzuteko dokumentala eta liburua prestatu dutenak. Gehiago jakin nahi duenak garabide.org webgunean aurkituko du referentzia eta aurki, aste honetan berean Garabide elkarteak bere lana jendaurrean aurkeztu behar du, andoainen ostiralean izanen den saioan. Hemen, geure kultur arloan, Jon Sarasuak esanak aditu ditugu, esandakoetako batzuk hartu ditugu, informazioak eta gogoetak. Eusko ikaskuntzaren kultur arloan izan da. Eta bide batez esanik, Eusko ikaskuntzaren berri zehatzago izateko, jo dezakezue euskoikaskuntza.org elbidera, edo Euskomediara, edo euskoentziklopedia.orgera. Izan ere eta azken honetan, Eusko Entziklopedian, konsulta egiteko moduan 500.000 gora dokumento topa dezakezue. Hemen Euskal Herria irratian, kultur arloa. Eusko ikaskuntza, jakitez.